Kaixo egun danoi, Gipuzkoako lurralde basogintzaren egoerari eta etorkizuneko basogintza politikari buruzko ponentziaren laugarren ekitaldi deu. Eta, bueno, lehenik eta behin ordezkapenak esango ditut, alderdi Eusko Sozialistatik Iñaki Ruizen ordez Alberto Albistegi jauna izango dugu, eta Aitor Gonzalezen ordezko Arritxu Marañon anderea. Hau esan da, bai, aurreko aktan onestea izango da, danok ados, hau bat onartzen dugu, eta orain hemen dugu Iñaki Aizpurua jauna, Aizpuru, motza, venga, Aizpuru jauna, dituzu 30 minutu zure aurkezpeneako, eta gero, bueno, alderdi bakoitzek egingo izkizu galderak, eta duzu beste ordu laurdentxo bat aldezun azkarren ondoren, erantzuteko, bale? Eta beraz, zura dezu hitza. Pasatzeko nola egiten? Bueno, hori, eskarrik asko. Nola egite aukera emateatik, aizkenen ni itxasondotik nator, itxasondo herri txiki bat da, ikusiko duzue, aizkenen, bueno, segirun biztanletik gora, aldapenek gaina herri handia dauzkago, Olegorre eta bezalakoak, baino, bueno, pixkate kontatzea, baso kontutan zer egiten ari geran udaletik. Lehen da bizi esan, ez dala itxasondo bakarrik, baizik eta Gipuzko mailan eta Bizkaia mailan batez ere, herri asko garela, nolabait, bertako basoak berreskuratzeko asmo horrekin gabiltzanak. Horregatik jarri dut baso bizigarriak, hau da, bizitzak egin zer ikusi daukaten basoak. Bueno, Gipuzkoan garen eskero, situatzeko pixka bat zertaz ari geran. Hor jarri dizuet, eta izkenean Gipuzkoan 200.000 hektareara ez gara iristen, lurraldea, 98.000 hektarea ditu, eta bertan 726.000 biztanle gara. Hau da, Gipuzkoako hektarea bakoitzeko 3,6 persona gaude. Gipuzkoako lurraldea banatu beharko genuke, bakoitzari tokatuko litzaiguke, 3,6 sartu beharko genuke, hobeto esan da, hektarea bakoitzean. Horre pixkata adierazten digu, esaten du, lurra asko daukagu, ez dakiz zer daukagu, basogintza egin dezakegu, ekoizpenak, barkatu, gauden lekuan. Eta hori, pixkat pentsatzea, egokia da zertan aigean pixkate esateko. Beste kontu bat, beti aipatzen dana, zenbat baso daukagun biztanleko eta hori. Orduan, hemen zifra asko esaten dira, baina Gipuzkoan basoak lurraldearen 25% laurdena dira. Eta Europa mailan proportzio hori 40%ra iristen da. Gaur egun, Europako mailakin askoz beherago gaude. Bestea da, biztanleko, zenbat lehen esan dugu bezala, hektare bakoitzen, 3,5 biztanle sartu behar gara, biztanle bakoitzeko Gipuzkoan dugun azalera, baso azalera, ikusten duzu hor 0,0 eta piko da. Eta Europa mailan gauza bera 0,9ra iristen da. Eta gero, horrekin batera dijoanak, exotikoen landaketa exotikoak, Gipuzkoan 60% dira, eta Europa mailan 4,2. Horrek pixkat adierazten digu zer desberdintasun ditugun gure lurraldean Europa mailakin konparatuta. Eta gero, azpia jarri izkizuet, bakizute dagoela zuzentarau bat, habitat zuzentarau bat ditzen dena, eta zuzentarau hortan, habitat batzuk, interes europarrekoak deklaratuta daude. Horien artean, 11 baso mota daude Gipuzkoan. Eta Gipuzkoan dauden 11 baso mota horietatik, bakar bat ere ez dago egoera egokian. Bakar bat ere ez. Danak daude, 11 horiek, egoera desegokian, nolabait egoera hori, kontserbazio egoera neurtzen den arabera. Eta Europa mailan 181 dira, eta horietatik 18 bakarrik dago egoera egokian Europa mailan. Eta horiek dira, pixka bat aurrekariak. Beste aurrekari bat, basoak.
Euskal Herrian baso desberdina ditugu, baso potentzialak esan dezakegun, eta, Gipuzkoa zati bat da, eta zatietako batzuk badauzkagu. Batez ere kostaldean, mendebaldean, barrualdean zerbait baita ere, artadiak dauzkagu, arteen basoak, beste batetik erdialdean aristia izango liake, eta mendigoien pagatiak. Horiek dira pixka bat, 3 talde mota Gipuzkoan ditugunak. Gero ja, Araba, Nafarroa balin badagoaz, beste batzuk ere bat daude. Eta, hau da, erkidego mailara jesita, ze egoera daukagun basoekin 3 probintzietan. Orduan, garbi ikusten da, hau dira, basoen azalerak. Ze azalerak dituzten basoak, ze baso puskak ditugun. Orduan, ikusten dena da, Araban batez ere, badaude 1000 hektareatik gora dituen basoak, Bizkaian eta Gipuzkoan, apenas. Gipuzkoa ikusten baduzue, justu Nafarro eta Arabakin mugan daudenak, Aralarren eta Izkorrin. Besterik ez dago 1000 hektareatik batea, daukan basorik ez dago. Beste guztia da, ikusten duzu, bezala mosaiko bat. Barrualdean baditugu leku batzuk, esan zeguna, Ñarbeen edo Ernion edo olako lekuetan, 500 hektareara iristen dienak. Zergatik da importantia azalera? Azalera importantia da, ekologikoki baso bat bere nortasun osoa izan behar badu, jotzen da gutxieneko azalera 1000 hektareakoa behar duela. Orduan, hortik, ikusten dugu, ze egoera daukagun. Orduan esaten duguna, basoak Araban daude, Nafarroan daude, baina Gipuzkoan da Bizkaian apenas ez daude, ia ez daude. Eta zer deritzogu basoa? Gauza asko entzuten dira basoi buruz, baina, hemen ekarri nahi izan dizuet, ezkenean, guain bukatu da, baina live bat dago, zegoen, basoen sarea deiturikoa, estadu mailan egiten zena, ministeritzak parte hartzen du, Fundazio Biodiversidade aldetik, eta gero, Kataluniako, bai baso jabeek eta bai karrea, fango basoetan edo ekologian aritzen den institutua. Hemen inguruan oso zaila da basoak, baso helduak aurkitzea. Eta hemengo adibidez da Ordesako Parke Nazionalekoa. Horre egun behar da, nola baiteko garaibateko basoen aztarnak ikusi ahal izateko. Eta horiek ezaugarri batzu dituzte. Eta ezaugarri importantearen artekoa da, egitura oso desberdina daukatela. Espezie desberdinekin, maila desberdinekin, eta ikusten dena baita ere, hildako egur askorekin. Hori dena guri falta zaigu. Zergatik falta zaigu? Beharreza da, jakitzen. Erabili dugulako. Eta hori ez da ez pekatu bat, ez ezer, baina erabili ditugu. Orduan, baso guzti horiek gaur egun, nik ez dut holako gauzatzen hitz egiten aztekianean, Eliza juteari utzi diogu. Eliza juteari utzi diogu, zain nuke, ezkenean Elizak dira herrietan, eraikin handienak, tamaina handienekoak. Eta hoien egitura, basarrietakoa bezala, hoien egitura egurrekin eginda dago. Baina egur horiek, batez ere aritzak dira, eta leku askotan daude 30 metro luzerako ahak. 30 metro luzerako eta kuadradilua 40 zentimetrokoak. Hori gaur egun, Gipuzkoan, ez dago aleik ere, ez dago gau bat ere. Baina bere garaian baziran. Eta bere garaian baziranen adibide bezala, hor gelditzen zaizkigu, batez ere eraikinetan, telatu eusteko erabiltzen dien, egitura guzti horietan. Beste kontu bat, bestaldera pasatuta, udalak zepitatzen dugu, nolabait baso gintzan, edo basoen kudeaketan, edo mendien kudeaketan. Hemen ekarri nahi izan dizu Azparri gogoratzeko, ezagutuko duzue, baina 2006koa da, legea, toki erakundeen buruzko legea, eta hor, argi azaltzen dira, zeintzu diren, udalen, toki erakundeen, eskuben propioak. Eta eskuben propioen artean, 17. artikuluan, azaltzen da hori ingurumenaren babesa. Eta
29. esaten du Hondartza, laku guri etzaizkigu tokatzen itxasondo, baina bueno, itxasondo izanagatik Hondartzaik ez dago, baina bueno, eta gero esaten du mendietan egiten diren jarduerak eta erabilerak antolatzea, kudeatzea eta zaintzea. Orduan, garbi, horra saltzen da, udalaren eskumen propioa dela mendien kudeaketa. Horrek ez du esan nahi, eta gero segitzen du. Arlo horretan, lurralde historikoak dituzten eskumenak eragotzi gabe. Eta gero, hori, 19. artikuluan dator, ez dual eskumenen bermatzea eta gauzatzea, hau da, esparru materialean, inguruko eginkizunen eta ahalmenaren titulartasuna. Hau da, eskumen propio bezala hartzen dugu, eta hala da, eta legeak hala gintzen du, nolaik mendietako kudeak eta udalei, tokiko erakundei orokorrean. Bueno, eta hemen dituzue udalek, Gipuzkoako udalak, udalerriak, eta laranja kolore horretan herri onurako mendiak. Esaten denean, eske Gipuzkoan 100% bakarrik da mendi publikoa, hori ere ez da egia. Kontuan hartzen dira bakarrik, onura publikoko deklaratuta dauden mendiak. Hor ikusten dituzuena koloretan. Baina, herri asko dauzkate lurrak udalaren esku, eta gero eta gehiago, erosten ari direlako, eta horiek ere besteak bezalako mendi publikoak dira. Gaur egun, 100% ez, baina 30% gora da publikoa basoetan, mendietan, Gipuzkoan. Eta zergaitik, ikusten duzu, zergaitik iritsi gera egoera ontara. Zergatik, lehen esan duguna, Araban basoa daude, eta Araban eta Nafarroan basoa daude, eta herri onura publikoko mendi asko dago. Justu proportzioak alderantzizkoa dira. Zergatik, ez dago oso urrutia joan beharrik. Ez dago oso urrutia joan beharrik. Nahikoa da, 3 urte baino gutxiago atzera jutea. 1728, orduko batzar nagusiak ere ze ikusia izango zuten, ez dakit. Baina, sarri zen, mendien erregelamenduak. Eremu batzuen hegaldia, bizilagunei lagatzeko aukera azartzen zuen, landaketak egin zitzaten, eta horrek, bidea arriskutsu bat hori izaten du historialariak, ireki zuen, kontzeju lurrak okupatu eta etorkizunean besterentzako, partikularren esku gutziz. Hau jarri dut, itxasondo azaltzen zalako, baina ikusten duzu hor, 1728an erregelamendu hori martxan jarri zenean, eta posturak deitzen die, ez dakit azaleratan bihurtzen, baina posturak, gai hartako azaleran neurtzeko neurria dira. Baina 80.000 itxasondok zituen, eta 100 urte baino lehenago, 100 urte baino gutxiagon, 190 saldu zuen, garai hartako udalak. Garai hartako udalak, egizute, 18-19 mendean udalak asko pobretu ziren, beharra handia ziren, gerrak zirela, karlistanak, independentziakoa, ez dakiz zer, zorrak egin zituzten, eta zorro hiei erantzuteko hemengo udal gehienak, asko behitzat, berea zituzten lurrak saldu egin zituzten. Itxasodon kasuen, 190, beste batzutak gutxiago, baina hori guztun duzu, Alkiza, Elgoibar, Gatzaga, denak saldu zituzten. Eta 1819tik aurrea ere, beste asko, saldu ziran. Pentsatu, detaile bada, baina gu hain erosi ditugun terreno batzuk, udalak berak saldu zituen 1921 basarri bat saldu zizkion. Besterik gabe. Esan nahi nuke, aizkenean, ez dala, 1000 urteko kontuk, eta ez direla baizik, aizkeneko mendeetako kontuak direla. Eta honek ekarri digu, hau da, itxasondoko udalerria, orto argazkian, eta zikpakak edo propidadeak. Orduan ikusten duzue aizkenean, eta itxasondon gertatzen bezala beste herri askotan, edo gehienetan, edo denetan, Gipuzkoa mailan, da, ematen du, mosaiko patchwork horietako zea bat, dana adabakiaz betetako lurra. Hau da, partzelak oso txikiak dira, eta oso ugariak dira, forma desberdinetakoak eta jabea desberdinekin. Orduan, ezer egitea nahiko zaila gertatzen da. Baina, hori da, gaur egungo egoera hori da.
Eta honek ematen du, hau ere, murumendi du, itsasondoko mendi altuena, eta horrek ematen du, hemen ez da ikusten, baina bueno, ikusten da. Aizkenen, mosaiko horren itxura ematen du, bakoitzak egiten du ahal duena, nahi duena, edo bere lurralde, bere terrenuan, eta hortik sortzen dira nolabaiteko paisai desberdin horiek, desberdintakoak. Hori itsasondoi dagokionez, baina itsasondo badauka beste zati bat, eta da, itsasondo beste 14 herriekin batera, mankomunitate bat osatzen dute, eta mankomunitate horrek ditu Aralarko goiko lurraldea kudeatzeko agindua. Orduan, Enirio Aralar deitzen da, Enirio Aralarko mankomunitatea, 15 herrik osatzen dugu, itsasondo horien artean, eta goiko mendi horren kudeaketaz arduratu behar du baita ere. Tokiko erakunde bezala, Enirio Aralar mankomunitateak. Goiko, ikusten duzue, goiko parte hori da, ezagutzen duzuenak, horre urtegi bate badago, Lareokoa, eta Nafarrokin muga egiten du. Mailuak, hain ezaguna dien Arkaitz mendi handi horiek, Gipuzko eta Nafarro arteko muga. Txindoki dero ezagutzen dugu, edo Igaratza eta inguru horitakoak. Orduan, goiko paisaia hau da Txindokitik ikusten dana, eta hor ikusten duzuenez, basogintza zaila izango litzake, basogintza ez du ematen egin daitekenik hor larreak daudelako, mendiko larreak daudelako, baina, gero ikusiko dugu zerbait ala ere egiten dugu. Baina, Nafarroko mugan, mankomunitate honek basoak ditu, eta 700 hektarea baso ditu, baso guzti horiek, baita ere, bertako basoak dira, lehen esan duguna, baina esan behar da, kasu hontan ere, Aizkeneko 200 urtetan, mankomunitatea zituen basoen erdiak galdu dituela. 1.500 hektarea, 1.400 hektarea inguru ziren, orain dela 200 urte, eta bain 700 jetxi da. Horren idea bat egiteko, lehen aipatu dugun hasieratik, baso inventarioa, iazko baso inventarioan azaltzen diren zifrak, Gipuzkoa leheneko 25 basoak dira, itsasondoan irabazi egiten digu, 44 daukagu, eta Nirion 22, lehen esan duguna, belardiak, kasu honetan belardia bezala azaltzen dira, baina goiko larreak, erdia baino gehiago direlako, leheneko 54. Baina, landaketetan antzeko parezido, Nirion ia ez dago, eta gero artifiziala, mendiko hien ere, oso asko gutxiago, eta itsasondoan ere, Gipuzko mailan dagoen erdia daukagu. Hoi zifra borobilak. Lehen saiatu pixkat aipatzen basoaren egitura eta basoaren ezaugarria zein dien, basoen ezaugarriak. Eta, klaro, zer lortzen dugu basotik, hori da importantea baita ere, zertarako ditugu basoak. Eta gure ustez, hemen, hori inglesak egiten dituzten gauza dira, baina nik uste gauza guztiak ez dira, berdinak. Baina bai, asko balio digute, hau da, zertarako ditugu basoa, zertarako alparrik dauzkagu eta ez badute produzitzen. Beste batzuk ez dugu, hori pentsatzen eta ikusi horik ere, baina ikusi besterik ez dago. Eta hor azaltzen dira, eizkarretik oitik azten bazeate, ura eta airea garbitzen edo dituenak basoak dira. Edo lehorteak edo uroldeak nolabait baretzen dituenak basoak dira. Eta hoi bezala, ikusten dituzue zenbat, baina zerbitzu ekosistemikoak eta horrela deitzeko modan dago, baina basoak beti eman dituen gauzak. Basoak ez du egurra bakarrik ematen da gutxi horik ere, beste gauza askotako ere, hor dago, dara esplikatzen nahi zenak hasiko, hori, ordu erdia bestela jungo ez ditelako, baina, idea bat egiteko behintzat, gauza asko daude. Eta gainera, horiek ekartzen behitugu, diru kontura, Aiako Harrin bere garaian, Aiako Harrin egintzen olako azterketa bat, eta orduan ekoizpena, hor, konparatzen zen pixka bat, basoak ematen dituen ekoizpenak. Eta, klaro, gaur egun, egurra, zura intensiboak jartzen duen hori, garai hartan pinua zen batez ere, baina eukaliptoekin batera, pinuaren, hor dago. Baina, batez besteko ekoizpena da hektarea eta urteko, 175 eurotan ateatzen da. Batez besteko, 175 euro horren inguruan. Baina, klaro, han ainarbe genuen, hori bentaja da, baina, eateko urak, han biltzen den urak, ainarben biltzen den urak,
Gipuzkoa partean kontuak ateratzen zen, uren balioa, uraren bakarrik, dela hektarea eta urteko 7.692 euro. Pixka bat idea bat egiteko zertaz ari gehan. Eta gero, baina gu ikusiko zuen bezala hortan ari geha, eta pertsikuetan, Nafarroan kalkuluak egin dituzte, Nafarroako pagadietan, ikusten duzu 100 euro ateratzen dituztela hektarea eta urteko. Orduan, pixkat, ekonomia eta hitz egiten denean eta kontuan eukitzeko zifra dira. Eta gero, beran dituzuen diagrama hortan, jarri nahi izan dut, ezkenean, estatu batuetako amerikanuak, gauza batzuk gaizki egingo dituzte, beste batzuk ondo, baina bai gauza bat ondo eta, guri klaseak ematen dizkigunean, da kontuak eramaten. Kontuak eta jakiten, dana kuantifikatzen esan dezago, hortako dira kapitalista baita ere, ez? Eta horra saltzen dira, barra guzti horietan, ze etekin ateratzen duten basoetatik estatu batuetan. Bai? Eta estatu batuetan, hor, egurra, adibidez, hemen lehentasuna ematen zaion egur hori, azaltzen da, 1, 2, 3, 5, raw material deitzen duen hortan. 5. mailan ateratzen da. Egoerak ez dira berdinak, eta ez gaude leku berdinak ezari. Baina estatu batuetan hori baldin bada, hemen ere oso urruti ez da ibiliko. Eta lehendabizikoa, klimaren erregulazioa da, baina inbeste klima gora eta klima krisia eta eske basoak ditugu, lanabez handiena guretzako karbonoa metatzeko eta klima larrialde horren aurre egiteko modua. Eta gainera debalde dira, debaldeko gauza bada. Orduan, guk, printzipio batzuk eta politika galditzen dalako baita ere, eta printzipio batzuk dauzkagu, eta horren arabera aigea itxasondon eta beste herri batzutan ere, nolabait lanen. Eta gure oinarria bi horiek batez ere dira. Lurraldea herritarrek, etorkizunerako dugun kapital estrategiko bat da. Gipuzkoan lurrik ez daukagu. Eta etzaigo komeni etekin azkar batzuen bila suntsitzea. Bat. Eta bigarrena, apustu garbia, lurraldea herri ondasun bihurtzeko. Eta bere ahalmen guztiak adierazten laguntzeko, gure ondorengoen bizitza asegurua baita. Hau da, askotan esaten dugu, gure lurre maite dugu, eta euskalduna gera, eta gure aberria maite dugu. Gure herria azten da lurraldetik. Eta lurralde hori zaindu, beste remediorik ez daukagu, etorkizunik nahi badugu. Orduan, itxaston duzarra egiten ari gera, lehendabiziko gauza, eta izkeneko ia 12 urtetan, egiten ari gerena, lurrak erosi. Pribatua publiko bihurtu. Lehen ikusi duguna, lehen saldu egin baziren, orain berreskuratzen ari gera. Eta hori ideia batzukin, ikusiko dugu, zertan ari geran, basoiekin, zertan saiatzen ari geran. Ontarako, bai aldundiko eta bai jaurlaritzako laguntzak jasotzen ari gera hori lan horretarako. Eta izkenean, herri txikia, badakizute, aurrekontua nahiko murritza izaten dela, baina urtero ateratzen dira deialdiak, eta lortzen ari gera. Finantziazioa erosketa horiek egiteko. Ja, 170 hektariatik gora erosi ditugu. Eta, erosketa horiek horri ikusten duzuen bezala, lehen esan dugunaren ondorioa dira, partzela txikiak, lur sail txikiak dira, bata bestearekin lotzen saiatzen gera. Ikusiko dugu inguru hori zer da, baina batez ere mendi ingurua da. Mendi ingurua, horre ikusten duzue badagola baserri auzo bat, baina beste guztia mendi ingurua da. Baina, itxasondona ez dugu, ez gaude bakarrik eta ez dugu isolatuta lan egiten. Lurralde zatikoko planak, lurralde antolaketa, Eusko Jaurlaritzak eta egiten duen antolaketa, gero eskualdeka egiten dena, guri Goierri tokatzen zaigu, eta Goierri lurraldeko zatikako plana, ja asko baldintzatzen digu, lurraldean, herri bakoitzean egin ditzakegun lanak. Eta hor duzue itxasondeko udalerria, mugaien barruan,
ikusten duzue, goiko zati guzti hori, iparraldeko zati guzti hori, Burumendi alde inguru guzti hori, dagoela interes naturaleko eremu bezala hartuta. Horrek asko mugatzen du zer egite daiteken. Bueno, hori udaleko arauetara jetxita, bertako basoa berreskuratzea da helburu inguru guzti horretan. Eta gero, berdez ikusten dian zati horiek berago, ekosistemak hobetzako eramuak hartzen du. Horrela aipatzen ditugu. Egia esan, bere garaian egindakoa dira, eta basoen mugak, eta ez ditu oso ondo jarraitzen, baina hori dira. Itxasondoko lurraldearen 60% baino gehiago, goitik datozen arauak, esaten digu, babestu egin behar dugula. Horrela egintzen du. Eta aldundiak egindako korredore ekologikoa azpiegitura berdearen estrategia edo berdearen plangintza hortan, berdin gertatzen zaigu, betikoa, goiko aldean, Burumendi aldean, babesteko lekua da, baina beste guztia ikusten duzue goitik bera, berdeen dagoen, berde argiagoan dagoen guzti hori korredore ekologiko bezala aipatzen du. Orduan ikusten duzue, zer gelditzen zaigun. Goitik bera, gorrian ja berreskuratzeko gure kasuan horiaren inguruan, horia bazterren inguruan, beste guztiakin, claro, esan nahi dut, baldintzatuta gaude edozein gauza egiteko ere. Guk ez dugu gauza txar bezala hartzen, on bezala hartzen dugu, eta horrek jokatzen dugu, aldik eta etekin gehiago gehien ateatzeko egoera horri. Ordu, lehendabiziko gauza egin genuela, 8 urte badia, Ultzamako, guk Nafarroekin, jaketa aurreatu da dauden, Ultzamako hor bakizue koto mikologikoa, barretxikuen kotua dagoela, eta beraiekin harremanetan jarri ginen, enpresa batek eramaten du, garai hartan, beste bada, baina, garrapo enpresakin, eta egin genuen hori, basoakin jaber zer egin genezakeen. Karo, bat da, lehen pinudiek zienak eta erositakoak, eskubian ikusten dut bezala, bertako landareekin landatzea guk erabiltzen ditugu batez ere, bi espezie, aritza, karkurrobur, aritzkandu duna, eta gaztainondua. Hori batetik, baina bestetik hasi ginen, eskarrean ikusten duen bezala, eskursioak egiten, jendea eramaten mendira. Beraiekin, gida bezala. Horregaitik, pixkate juntatu ginen baita ere hori ez, baso biziak plataforma horren inguruan, hau da, jendea pasoa eraman, gaztaia ikusten dituzu hor, perretxikuak, baina ikusiko dugu zertan ari geran. Hau da, guk daukagun baso zati bat, hemen Burumendi ikusita, ikusten duzu, oraindik ere mantentzen da leku askotan mosaiko itxura hori, hemen pinu batzuk, konifera batzuk, hemen hor txuria ikusten diana akazia dira, landare eksotikoa baita ere, eta gero, hemen ikusten den gehiena, da, modan jarri den baso abandonatuen horiek. Basoa hor dijo, bere bizia egiten du eta aurrera egiten du. Hori da, bizkat daukan itxura. Orduan, gu hiru lanetan ari gera batez ere. Hemen ikusten duzuen bezala batetik, kanpoko koniferoen sailak daudenean, eta horik erosten ditugunean, aurreko jabeak aprobetxatzen du egurra, eta guk egiten duguna da, zati horietan, sail horietan, bertako landareak sartu. Bertako landareak landatu. Eta basoak direnean, ari gera baita ere tratamendu batzuk egiten. Kasu gautan adibidez, lehen ikusi duguna, arrimatu nahi badugu, ordesan ikusten duen baso heldu horretara, nolabait maila desberdinetako, kapa desberdinetako basoak behar ditugu. Orduan, argiuneak sortzen ditugu, hemen pagadi badugu, hau itxasondo da, pagadia ditugu, eta argiuneak sortzen ditugu zertarako, beste gauza batzu den artean, nolaiteko etorkizuna bermatzeko baita ere. Argia dagoen lekuan, hasiak badaude, eta hori ikusten duzue, basoa berriro ere nola datorren. Orduan, atzea datozen zuhaitze zarrak eta oinek jaiotzen ari dienak, dibertsidade hori ematen die basoari. Bestaldetik ari gera, adibidez, putzu batzuk egiten basoan zehar, animali asko daudelako, basoetan, dena ikusiko zer dituen, pista bastarretan, pista zeatan, igelak arrautza jarrita, txalburuak, horre ezin bizirik, eta izkenean askotak gertatzen dena, lehortu eta galtzen dira. Baina, putzu hauek ez dira bakarrik anfibientzako, asko, baina
animali asko daude hortik eaten dutenak. Eta gero, gaztainonduak esan ditugu, aztekeraia beste gauza batekin, eta da, gaztainonduak, hemen, oain pinue gertatu zaien bezala, oain dela egun urte gertatu zaien, gaitz batzuk sartu ziela, tinta deitzen zaion lehendabizikoa, gero txankroare etorri zen, dia bi ontxo espezie, eta hemengo gaztainak, baserrien, oinarria eta baserrien jana ziren gaztainadiak galdu egin ziren urte gutxitan. Galtze hori ez da erabatekoa, gaztainak mantentzen dira leku askotan, itxasondon adibidez. Eta gaztainadietan, guk erosi ditugun terrenuetan, egiten ari gera prueba batzuk. Eta prueba egiten dira beste ontxo batekin. Pisolitu zizeneko ontxo batekin, ontxo hau sinbiotikoa da, eta laguntzen die borrokan beste txankro eta tintaren aurka mesedegarria den ontxo bata. Pisolitu zizenekoa. Esan beharra dago, Galizia aldean, Gaztela Leon aldean, pisolitu zorekin, tratatzen dituztela gaztainekin egiten dituzten landaketa guztiek. Baina arbola gaztei, 5-10 urte tarte hortan tratatzen dituzte. Hemen horrelako oaindik ez daukagu, baina ari gera proba egiten zarrekin, zarrak ez dira hiltzen. Zarra hiltzen da, taldapenetik atetan zizkio, berriro ere, gaztainondua dira, eta berriro ere bizirik jarraitzen dute. Orduan, ikusi nahi duguna da, ea tratamendu honekin, benetan bizitzen eta gaztainak ematen, egiten duten. Saio hori egiten ari gara alde batetik. Eta gero bestetik, hau zehatu da, baina lehen esan dizutera, saiatzen gera jendea mendira eramaten, aterpe bat ere prestatu dugu, denontzako irekia dago, nola baiteko jendeari eramaten. Ibilbide batzuk antolatu ditugu, horrek ikusten duzu, ibilbide batzuk markatu ditugu, aterpeare martxan daukagu, zan nahi dut, aizkalean, herritarrek basoa bere ganatu dezaten, hau da, berea bezala sentitu dezaten. Eta gero bestaldetik, ultzamakoekin hasi geran ez, horre egin dugu, berai editzen dieta reserva mikologika, ez da reserva bat, irekia dago, baina bai egiten da jarraipen bat. Jarraipen bat egiten da, ze produkzio dago, partzikuetan ultzaman egiten ari diren bezala, eta ze espezia saltzen dian, hortalako partxela batzu daude, eta partxela egiten jarraipen bat egiten da. Eta horre izkoian ikusten duzuen perretxiku batzuk eta azaltzen ari dira, Gipuzkoan ezagutzen ez ziren espeziak azaltzen ari dira, horietan behiratzen etzelako. Horre txurian azaltzen dena, baita ere horietako bat da, baina arben azaltzen da orduntenan Bizkaian, eta hemen itxasondon azaldu zaigu. Berez lista zerrenda horrian daude eta horrelakoak. Baina eskarrean ostuaren gainean ikusten duzuen hori beste kontu bat da. Eta hori itxasondokoa da. Eta da, trufa, trufa horietako bat da, boilurrak edo ditzen direnak. Orduan, ari gera inokulatzen aritzak, boilurrakin, boilur zuria da, ez da arteetan da hartzen den boilur beltza, boilur zuria da, baina ez du bestearen presio egiten, baina hala ere presio handia egiten duen ontxua da, trufak denok entzun ditugu. Eta hori egitea posible da. Eta bi lursailetan egin duguna da inokulazioa. Inokulatzen ari gera, Palentzitik etortzen dira, Palentzi Pekin, enpresa bat dago, eta enpresa hori sortu da, horko ingenieritza fakultate bat dago, eta horren inguruan sortu den Gaztela Leonen eta aspalditik ari dira horrelako gauza egin. Bai, seitu. Bai, eta inokulazio horik egiten ditugu baita ere egurretan, botatako zuaitzetan, hemen ikusten duzu bezala inokulazioak egiten dira beste espezie batzukein, eta espezie dira shiitake ezagutzen duko duzu, horre herriko parkean daukagu, hau Asiako zea da, baina bertako espeziea dienekin eskubilar ikusten dituzuen pleurotusa bezala, inokulatu ezke ikusten duzuen lataiatzen dian, eta produkzioa izugarriak dira. Eta orduan egiten duguna da, jendea eraman, perretxiko biltza. Eta horrek barrekastea handi ez da du. Beste gauza bat, baita ere bultzatzen egena erlea dira, erle zaintza, erle zain batzuk dauzkagu, eta basoetan, erositako partzela horietan sartzen ditugu. Beste kontu bat da hori, lehen aipatu dana, eniralar ere hor daukagu, eniralarren ere ez da
basogintza gauza batzuk egiten dira. Hor daukagu, nolabaiteko pornean dagoen zatiketa, larrelekuak handiak dira, baina Nafarroko batez ere Urdinen ikusten zuen hori eta basoak dira. Goiko zelaietan larreak dauden bezala, goiko zelai hauetan ere, gero eta gehiago, udaran ikusten egiana da, ganaduak itzala behar duela. Eta itzal hori arbolak ematen dutela. Orduan, egiten dena da, horrek ikusten duzue, landaketa batzuk, sakabanatu larreen tartean. Zertarako, bizka bat, handiak egiten denean, itzal hori izan dezaten. Udara gero eta klima horra dijoa, eta udara batzuk dalak ez dira berdinak, baina iazkoa ona izan zen, oain 2 urtekoa izugarria kiskaltzekoa izan zen, eta ganaduak ere itzala behar du, asmo horrekin. Gero Nafarroko mugan dagoen, bagadi hauei gauza gutxi egin behar zaie. Egia da, kudeaketa planean daude gauza batzuk egiteko jarriak. Batez ere, horri ikusten duzen bezala, berdintxukoak dira dauzkagun pagoak, orduan hori heterogeneidade hori sortzeko, itxasondoan egin duen bezala, garbiune batzuk egin eta horrela. Eta gero bestaldetik, beti ahaztuak daudenak, naiz eta babestuak egon, eta dira gure xagusarrak baita ere. Eta xagusarrak, Aralarko parkean, Aralarko konservazio eremuan, klabea diren talde bat da, eta hoien, pixkat laguntzeko, Laredoko urtegia, ikusten duzue, babesleku batzuk jartzen dira, hor bizi daitezen. Eta hori, besterik gabe, pixkate laburtuta, zer egiten ari gera, naizkenean, denoi gustatzen zaizkigu horrelako paisaiak. Nik uste ez dagoela inor horrelako gustatzen zaionik, erakutsi egin behar diegu, zerbait ateratzeko modu egin behar dugu, baina, importantea da, aizkeneko diapositibo ontakoa ere, barkatu, ez da aizkenekoa, hau da, ide bat egiteko, hau dira Oñati eta Bergarakuak, hauek ere, lursailak erosten ari dira, baina hauek bezala, Irungoa aipatu dugu, baina Irunen bezala, Ataunen, Zaldibin, Alkizan, Zestuan, Mendaron, terrenoak erosten ari dira, bertako basoa, udal mailan bertako basoak berreskuratzeko, eta herritarren esku hartzeko. Baina, esaten duguna. Eta hori Galizian ere badakite zean, eta hemen duzue hango kartela. Irakurri besterik ez dago, aizkenean gaztaina nahi bai ditugu, gaztaina jarri jarko ditugu eta ezeko lituak. Besterik gabe. Bai? Osondo, mila esker Iñaki, eta orain alderdi bakoitzak izango dituzue berari galderak egiteko aldeen zehatz eta motzenak mesedez. Beraz, Elkarrekin Gipuzkoatik Miren Etxebeste Anderea zure dezu hitza. Eskerrik asko Mahaiburu Anderea, eta lehenik eta eskerrik asko Aizpuru jauna emandako azalpen eta datu guztiengatik. Beste ikuspuntu bat, gaina garrantzitsua iruditzen zaigu, orain arte entzun ditugu batzuk, batzuk bai ikusten dutela, etekina eta bartzalo zaiela basoi, baina bakarrekan egurre ikusten dute. Ez dute besteik ikusten, eta egia da, eta zuk azaldu duzu beste gauza asko atera daitezkela, esan nahi dut, edo etekina lortu daitekela baso batetikan, benetazko basoa denean, eta beste gauza batzuk eman ditzakelako. Izan daiteke bide bat baitare errentagarritasun hori, hainbatetan aipatzen dena, baitare neurtzeko beste bide batzuk daudela, dena ez dela egurra bakarrik. Eta gero bereiztea ere bai, garrantzitsua zer den basoa eta zer den zugaizti bat edo landaketa artifizial bat. Desberdina da, eta badakigu ekosistemakoki ez dakala zer ikusirik. Baina, errentagarritasunaren arira atari guztia, eta bat egiten dugu zuen azapen guztiarekin, eta erabat ados pribatua publiko bihurtu, abeze balorazio egiten duzuen zuen, zei balorazio egiten duzu, edo jasondotik, edo zuen ikuspuntutik, Basotik Fundazioak planteatzen duen, ez delako berez lana ez da lurrak berreskuratu, baizik eta lurrak kudeatu nahi ez dutenarentzat. Da horrelako erdibideko hori ez da lurrak erostea, baina bai kudeatzea abezen zuen balorazioa horren inguruan, eta gero baita ere aipatu duzu klima, eta abeze balorazioa egiten duzun berriki onartu den klima aldaketari eta trantsizio energetikari aurre egiteko legea, horren aurrean oso neurri oso onak daude, baina batzuk kezkagarri iruditzen zaizkigu guri behintzat, eta da
badakigu eolikoak eta bestelakoak, baita ere, hor badaudela, inbertsio handiak egin nahi dituztenak, eta egia da, etekina egiten dutela, eta egia da, energia behar dugula, baina une honetan, edonon jarri daitekeela interes bereziko azpigiturak direlako, eta orduan legeak horrela egintzen dulako, edozein korridoretan, mezta ekologikoa izan, jarri daitekeelako eoliko bat, edo fotovoltaikoak, landaketarako aproposa diren lurretan abeze balorazio egiten duzuen horren inguruan. Eta hori dira nire galdera nagusiak, eta bai, biomasaren inguruan, energiari buruz egiten ari egia dena ez dela egurra, dudari gabe, eta gainea, zuk aipatu duzuez, baso batek maila desberdina dazka. Eta badakugu biomasa berez ez dela bakarrikan egurra eta moztu eta baizik eta beste modu batzutara ere bai lortu daitekela biomasa hori. Ea iruditzen zaizuen, errentagarritasun puntu horretan ere bai, beste bide bat esploratzeko batik bat modu neurtuan eta nola ikusten duzuen hori. Eskerrik asko. Mila esker, Etxebeste Anderea, eta orain Alderdi Popularretik Iñigo Marrik jauna zure dezuitza. Eskerrik asko, Amaia Presidenta. Muchas gracias por sus explicaciones. Ha sido muy instructivo. Brevemente, varias preguntas. ¿Cree usted que el bosque se autogestiona? Y si no fuera así, ¿cómo entendería la relación en la gestión del resto de colectivos implicados, como pueden ser los propietarios privados, la Diputación? ¿Cómo debe ser esa relación? Porque nos parece que es un punto de fricción, según han dicho en otras comparecencias a otros sectores, entre el municipio, sobre todo, que se les ve como no invasores, pero que se están metiendo en competencias que usted ha dicho que sí tienen de paso, ¿no? Que me gustaría que explicase esa relación y si es suficiente la autogestión que proponen ustedes del bosque para tenerlo en buen estado, para prevenir incendios y demás. Luego, el cambio climático al que se avecina y el bosque autóctono, ¿cómo se compagina? ¿Hacia qué tipo de bosque cree usted que vamos a ir? ¿Con qué especies a plantar? O si tenemos clara esa hoja de ruta de qué tipo de bosque tendremos en Euskal Herria en los próximos 100 años, por ejemplo. Y por mi parte nada más, simplemente desearle mucha suerte y muchas gracias por las explicaciones dadas. Mila esker, Marrik jauna, eta orain Alderdi Eusko Sozialistatik Alberto Albistegi zure dezuitza. Egunon, da, interesta erreta hondizakin entzun dotzut, eta, orkezpena oso ona iruditu jata. Zeanik, Eibarko ingurumeneko zein hautsi izan naiz, eta irurtetik ona, zuen politika ere jartzen ari gara. Horretarako estuizio bat egin genduan hori duela 3 urte, eta interes handiko naturaleko eremuak zailkapen bat egin genduan, eta, hasi ginean lurzoilua erosten. Joan zan urtean erosi genduan 25 hektarea, eta, 2 urte ibili ginean negoziaketetan, azkenean erosi genduan, eta oingo udaberritxan 3.000 arbol landatu ditugu, eta azaruan, udazkenian beste 3.000 landatuko ditugu, azkenian 6.000 arbol, ezta, basua berreskuratzeko. Hori da gure helburua. Gertatzen dana, zuke alkate bezala ikusiko zu, zure udaletxean, udaletxea gero eta kompetenzia gehiago hartzen ari dira, arlo guztietan. Hemen be, lurzoildua erosi, kasu honetan. Baina, baliabide berdina dauzkaguz. Azkenean, gero eta gehiago zaken behar ditu. Nire galdera da, zure ustez, aldundiak ze papel jokatu beharko luke kasu honetan. Eta eskerrik asko etortzearen. Albistegi jauna mila esker, eta orain Eusko Abertzaleetatik Rafa Uribarren jauna zure dezuitza. Eskerrik asko, Mahaiburu Anderea. Eskerrik asko Aizpuru jaunari ere, induen orkezpena ona izan da. Ondo orkestua, ondo landua. Da, esperientzi duna eta ondo jantzia dagoen persona bada. Eta baina bai daude netzate kezkatxo batzuk, edo gauz batzuk azaldu ez dituenak, eta neko nituzkenak, gero argitzea bere aldetik. Bat bai da, hitz egiten duzu
egin dezun aurreneko kuadroan, esatezu, basoak 25, landaketa exotikoak 60. Pentsatzen dut hor pinua sartzen dezula, pentsatzen dut. Eta, adande jartzak ekarri zunia, pinua Euskal Herrira, bai dira 100 piku urte. Eta ez dut, noiz baiten, beti izango da ez exotikoa edo horrela mantentzen izango dugu denbora luzean. Hori galdera bezala bakarrik. Gero, eskumena baso kudeaketatan udalena izan da, ez da zalantzari jartzen, baina balorazioa nahiko nuke zergaiti dira udaletxe gutxi, oraindikan lurrak berreskuratzen ari dianak publikoak izateko, udaletxeanak izateko. Beste 3. galdera bat, ea Aralarren gehien bat, ikusten da muga hori, esan dezuna, Gipuzkoan larreak dira, Nafarroan basoa. Zergaitik iruditzen zaizu hori horrela gertatu denik. Eta azkenian, baso Atlantiko eta zer hitz egiten da, abandonoarekin lotua, eta horren inguruan, iruditzen zaizu baso Atlantikoa zabaltzen utzi behar dugula, edo zerbait inbarra daukagula hori beste modu batean antolatzeko. Eta horrekin lotuta, basotik fundazioaren berri ze irudipen dakasun, eta nire aldetikan besterik gabe. Mila esker, Uribarren jauna, eta orain Bildutik Neritz Otamendi Anderea, zure dezuitz. Eskerrik asko, Mahaiburu Andrea, eta eskerrak ere, Iñaki Aizpururi, eta batez ere zorionak, herrian egiten izaten lanagatik. Gustagarri izan da oso, entzutea gaur ekarri diguzun adibidea eta esperientzie, eta nahi iruditzen zait herri askotara esportatzeko moduko ideia edo lanketa dala zuen herrin egiten izaten, ez? Gustora, entzunaraziko nieke udal askotako lantaldei, zuen esperientzia. Azkenean, askotan egunerokoak jaten ditu, askotan udalkudeaketan, eta horrelako adibide bat hain garbia azaldua izateak, segura askoi argia ere ingoliekela beraien erabakiak hartzeko orduan. Gure aldetik, azken 30 urteetako baso politikaren balorazio azkar bat eskatuko genizuke, edo labur bat, bai azken 2 mendeetako adibideak jarri dizkiguzu ez, zerk gure basoen egoera edo gure lurraldearen mosaikoa zerk baldintzatu duen azaltzeko, baina pixka bat epe laburrago batean eraman diren politiken ondorioa edo baloratzea eskatuko nizuke, eta gero guri bai iruditzen zaigu inflexio puntu baten aurrean gaudela, alde batetik intsignis pinuaren banda marroi horrek gure basoetara ekarri duen egoerak bultzatuta alde batetik, eta baita ere etorkizuneko erronkak, etorkizunak mai gainean jarriko dizkigun erronkak kontuan izan da, alde batetik klima larrialdia dela, edo bioanistasunaren garrantzia dela, edo naturgune sensiblen babestu behar hori dela, hauei aurre egiteko estrategia egokiena edo zein litzateken, zuen herrian adibide edo lanketa txukun egiten ari zarete, baina, azken finean etorkizuneko baso politikak ze oinarritan edo euki beharko luken, zertan sostengatu beharko luken etorkizuneko baso politikak, etorkizuneak aurrean jarriko dizkigun erronka hoiei aurre egiteko. Azken batean, oztopo bat izan liteke jabetza pribatua eta partzelazio txiki hori, gure lurraldeak daukan partzelazio txiki hori, irtenbide bat litzateke lurren erosketa publikoa egitea, hauen kudeak eta aldik eta
integralena eta izateko, baina zure ustez zen neurri bultzatu daitezke erakunde publikoetatik, ez? Bai alde batetik, errezteko etorkizuneko erronka hori aurre egin ahal izatea, eta beste alde batetik, hori lurralde antolaketan, basoek daukaten planifikazio behar hori, uztartzeko garaian. Eskerrik asko. Mila esker, Otamendi Anderea, eta kontobida zuzengo. Bale. Orain, Iñaki, aldezun esprimituta, 15 minutu dituzu, aldezuna erantzuteko mintzat. Apuntatu ditute, baina, zerbait jazten bazait, galdetu lasai. Inungo arrazorik gabe. Lehendabiziko gauza, basotik. A ber, nik uste gauza guzti bezala, gauza honak eta txarrak dituela. Ez da gure eredua, edo guk usten dugun, pentsatzen dugun, izan behar duen eredua. Zergatik, eske asko esaten da, lurraldearen jabetza, basarritarrak, barkatu. Gu, urte batzu gara mazkigu lur partzelak edo lur sailak erosten, eta ez dago horrelako gure herrian behitzat, eta nik ezagutzen dituten beste herrietan horrelako gauza hondirik. Jakiteko lurra, Gipuzkoan, mendiko lurra, gaur egun saltzen da 10 zentimo metruan. Euro batekin 10 metro karratu erosi ditzakegu. Gu ari gera 15 zentimo pagatzen. 1.500 eurokin hektarea bat erosten dugu. Orduan, horrelako prezioan erosten den, edo saltzen den, Eibarren igual gehiago, segun, hori betikoa da, oferta eta demanda. Gertatzen dena da, partikularrak, eta Gipuzko mailan ari naiz, Gipuzko mailan, nolabait, negozioa edo, etekina ateratzen duenak dira sail handia dauzkatenak, sail txikia dauzkatenak, ez dute etekinik, batez ere pinua galdu denetik. Eukaliptua berak ere, sail handia behar ditu, nolabaiteko errentagarritasuna izateko. Ikusi besterik ez dago, laguntzak, urtero ematen dituen laguntzak, jaurlaritzak, hori parkatu, diputazioak eta aprobetxatu koldebik hemen dagoela esateko, bakarrik gainera pribatu ematen zaie, udala ikendu egin zizkiguten, ez dakiz zergatik, baina, laguntza horiek desberdintasun handia dago. Oaintala urte batzuk egintzean azterketa batean, ez dut uste asko aldatuko zenik ordutik, 10%, propietarioen 10% jasotzen dituzte, ia 80% laguntzak. Hau da, propietario gutxi batzu daude, terreno asko daudenak, terreno asko dauzkatenak, enpresa dira gehien bat, horta dedikatzen direnak, eta horiek dira laguntza jasotzen dituztenak. Gu erosten ari geran sailak, asko jota, 4-5 hektarea, 10 hektareako batzuk. Baina, ez dugu alderantziz, ez dugu nahiko diru eskaintzen dizkiguten terrenoak erosteko. Hori da, egoera. Eta ez da itxasondon bakarrik, aurreatu ingo naiz, Rafak galdetu duna, eta nik esako nuke, oain, seguro, 20 gora dira Gipuzkoan bakarrik, udalak hori egiten ari direnak. Terrenoak erosten, bertako basoa berreskuratzeko, eta 30 gora, baietz, esango nuke. Hasi, goitik azten bagea, Irun, Lezo, Oiartzun, Errenteria, Hernani, Usurbil, asko dira, eta hori beste puntaraino berdin, Eskoriatza ari da Arrasate, ari da Bergara, ari da Oñati, denak egitea. Orduan, ez dut uste gauza zea denik. Eta, bueltatuz, basotik. Basotik aizkenean, egin nahi dena da, propietarioak bere lurra mantendu, nolabait pizgarri batera mantendu dezan eta zeatu dezan, kudeatu dezan. Hori diru publikoekin egitea, nik uste gauza modu hobeak badaudela diru publikoa empleatzeko. Hori da, nire iritzia. Klimalegea, eolikoak eta kontu horiek, betikoa, aldapenen nola etzaigun tokatzen, Goierrin ez dago bat ere. Zergatik ez dakit, ez dago inengo iniziatibarik. Hori esan da, garbi dago, bertan produzitzen dugu, edo kanpotik ekarri behar dugu, gaur gertatzen ari dena. Claro, ez dugu egiteik nahi, ez da ere, Nafarrotik edo Aragoitik edo atorren, linea erraldoi horiek eta ez ditugu nahi. Han produzitzen dena hemen gastatzeko. Claro, ezkenean ez naiz hortan aditua eta ez dakit, baina ez dut uste olako
zaila dela nolabaiteko erantzuna ematea horri. Oda, ez dugu mendietan ez ditugu eolikoak nahi, oso ondo iruditzen zait, ez nahi izan, baina, ze alternatiba dago horri. Hori da galdera, nik galdera egiten dut ez daukat erantzunik. Biomasa. Biomasa danok ezagutu behar dugu, eta gehiago zabaldu behar lehiak eolako. Orain dela ja 10 urte baino gehiago badira, Bilabonako mendian, Amasa mendian, mendi publikoan, lan bat eta azterketa bat egintzena garaiantako gaur hasi da, garai hartako ikatek egin zuen, nolabait kalkulatu ze kostatzen zen, egurra, ordaindu gabe, mendi publikotik ateratzea eta tratatzea biomasa deitzen dena peletak edo txerrila egiteko. Eta etzian konturak ateratzen, orain dela 10 urte, ez dut uste baino ateako dienik. Merkeagoa zen, kapioikara bat ekartzea Burgosetik edo baino etortzen dian bezala, bertan biomasa hori martxan jartzea baino. Ez dira konturak ateratzen? Konturak ateratzen baina zertaz ari gaizketan. Ekonomikoki ere ez badia ateratzen. El bosque se autogestiona. Es que yo creo que a veces nos creemos muy soberbios. Esa es la palabra, somos muy soberbios. El bosque lleva millones de años autogestionándose. No le hacemos ninguna falta, ninguna. Es decir, lo único que hemos hecho desde que hemos llegado aquí ha sido aprovechar esos bosques. Llevamos 1000, 5000, 10.000 años. Lo que hemos hecho ha sido aprovecharnos de esos bosques, nada más. Y para ver un robledal de verdad, de los que había aquí, tenemos que ir hasta Polonia. Y en Polonia hay robledales como los que había aquí en tiempos, con árboles de 40 metros, con una docena o más de especies dentro del robledal de aquí. Entonces, que si tenemos que gestionar el bosque, no, señor. El bosque no, es que no le hacemos ninguna falta. Esa es la realidad. En fin, otra cosa es que queramos sacar cosas del bosque, que es como las plantaciones. Pero claro, que se llame plantación, hoy bosque a una plantación de pinos, pues mañana empezaremos a llamar bosque, yo qué sé, a un manzanal o a un cultivo de vid, de chacolí. Pues no es lo mismo. No quiere decir que ambas cosas sean importantes o necesarias o lo que quieras, pero no confundir los nombres. Más. Competencias y las especies a plantar si cambia el clima y demás. Bueno, de las competencias está claro. Yo no soy legislador, tenemos una ley para las entidades locales y es lo que manda. En las entidades locales tenemos una ley, como se ha dicho antes, aquí decían, claro, es que tenemos muchas competencias. Bueno, ¿y qué vamos a hacer? Yo no soy el que las ha puesto. Otra cosa es que no nos dé la financiación suficiente para hacer frente a eso. Pero bueno, estamos ahí. Y claro, ¿qué es lo que va a pasar en el futuro? Bueno, se hacen prospecciones, se hacen... ahora, por ejemplo, IOBE ha hecho algunas cosas con algunos hábitats, por ejemplo, el encinar costero. El encinar que tenemos aquí en la zona desde Deva Motrico hasta Zumaya y demás, y en el interior en algunas zonas. Y parece que, bueno, se va a mantener, pero en menos de la mitad de la superficie que tiene ahora. Pero claro, eso son un poco, bueno, no sé, nosotros lo veremos, pero claro, lo que sí podemos hacer, y eso sí podemos hacerlo desde ahora, es intentar que sea, ahora está de moda la palabra, lo más resiliente posible. Y no hay nada más resiliente, y si no, que se lo pregunten al pino, que algo que no es como las personas, es autóctono porque está adaptado a este clima. Está adaptado a las condiciones que hay aquí. Y por eso el pino, por mucho que digamos, por mucho que lleve 100 años aquí, nunca será autóctono, siempre será exótico, porque es una especie que la ha traído el hombre. Nada más que eso, no es exótico, solo quiere decir que no es de aquí, que es de fuera. No pasa nada, porque hay muchos exóticos y bueno, no vamos a hablar de las personas, pero también hay muchas especies exóticas. Pero claro, pues si vamos a eso, las gallinas también son exóticas. ¿Y qué? ¿Las vamos a quitar todas? No se trata de eso. Pero llamar a las cosas por su nombre, sí. ¿Sabe? A ver, más. Claro, baliabideak, aldundiak, noski, baina betikoa, dena dela, esan baita ere, urtero ateratzen dira deialdiak, ni ez nago deialdi joien alde, claro, ez que lehen ez duzu, bueno, egin behar badugu
eman baliabideak eta saiatuko gara egiten alduru ondona. Eusko Jaurlaritzak eta udalak beti hortan egia gauza guztietan, ez bakarrik hontan, euskera, partaidetza, ez dakiz zer, deialdiak atera aurkeztu proiektuak eta gustatzen bazait emango dizuet dirua. Eta hori da, udalen egoera hori da gauza guztietan. Eta beti aigea, boletinean, zer deialdia ateratzen da, eta beka, saiatu dirua lortzen. Ez dakit ez dut uste egoera egokiena denik. Hori da, pixkate. Aralar, larreak eta basoak. Bueno, Nafarro aldetik larre gutxiago dago, baso gehiago dago, baina hori historian kontua dira. Ezkenean, ez dugu urrutia egun behar, esan dugu, oen dela 200 urte, Gipuzkoako partian, mankomunidadean, bikoitza zela, baso, 200 urte hauetan, ez dut esan nahi galdu, baina bai, banatu egin ziren udalen artea bueloa, eta orduan, udal askok, itxasondo barne, egin zutena da, buelo hori saldu. Diru behar zeudelako, ikusten dugu, ezkenean saltzen zuten zeukatena, besterik ez zeukatelako. Eta, karo, zorrak zeuzkaten. Ez da gaizki ondo egina, zorra zeuzkaten, eta egin beharren gertatu zidan, besterik gabe. Nafarroan ez zen hainbeste gertatu, ez dakitzargatik. Eta basoa banten dituzte, baina Araban ere basoa banten dituzte, hor ikusi digun bezala, zergatik? Historialariak esango dute, nik ez nahi ze hortan, baso atlantikoa edo baso abandonatua. Baso atlantikoa, baso abandonatua da hemen daukagun basoa, besterik ez daukagu. Ez daukagu besterik. Ez da esatea, komena izaigu, etzaigu, horien alde kontrako berdo ez. Dagoena hori da. Eta suertez, zorionez, oso baso aberatsa daukagu. Eta utzi eskero, gu Polonian, ez lehen esan dizuten, Aristi hori hemendik junginenean ikustea, horri esaten ziguten gauza garbi bat, ez da, ¿queréis bosque? Esperar 500 años y ya está. Hori esaten ziguten. Zergatik, dauzkate, sailak, garai bateko Rusiako zar, garai bateko jauntxuak, izerako erabiltzen zituztelako. Eta horrela mantendu dira. Horrelakorik ez daukagu hemen, aprobetxatu egin dugu, zerbait berreskuratu nahi badugu, egin behar dugu gauza bera. Utzi. Natura gu baino hortan gehiago daki, askoz gehiago. Gertatzen dena da, gu ere saiatzen gera nolabait, pixkat bizkortzen, landaketak egiten ditugu. Zergatik, gustatzen zaigulako ikustea, guk ez ditugu ikusiko, baina gure ondorengoak abera ikusten dituzten, eta hortalari gera. Baina ez beste zergatik, utzi ezkero, hemen itxaston dauzkagu, 50 urte utzi ziren ezea, eta bain basoa, horreak juten zeat, ez duzu basoa abandonera esaten, inundik ere. Hori da egoera. Eta gero, baso politika. Baso politika betikoa, aizkenean, gauza asko, hemen honea etorri aurretik ikustela itxu naiz, Edu Zabalak esantakoa, eta egia da, oain dela, 28 urte, 86 da, ez Eusko Jaurlaritza bakarrik, Eusko Jaurlaritzak eta 3 foru aldundiak onartu zuten basogintza plana. Baso plana, holako zerbait. Eta baso plan hortan, gauza asko bete egin dira. Batez ere, ustiaketarik buruzkoak. Eta basoko pistak, eta estea, eta gauza asko. Baina gauza bat badago, eta hori, eta bain politikan eta plangintzan agian ezkeo, oso fuerte hartu behar duguna. Eta besterik gabe, pentsatu bezagun, hori lehele komentatzen genuna, Katalunia aldea begiratu besterik ez daukagu, ura izango da, batez ere, hainbeste jende bizigea leku baten, ura izango da, hori, daukagun, behar haundienetakoa. Eta ura izateko gure lurraldean basoak behar ditugu. Eta tamalgarria da, gure urtegiak, ditugun urtegiak, arroetan daukagun egoera. Oso tristea da. Eta horik denak, baso plangintza honek, orain dela 26 o 24, berdin da, urte 30 bukatzen da. Hortarako, aipatzen zituen, baso babesleak edo leku babesleak, bosque protector. Eta batez ere, aurreneko gauza esaten zuena, urtegi, ur baliabidea erabiltzen ditugun, bilatzen duen leku horiek babestu behar ditugu. Eta hori ez gera egiten ari, Gipuzkoan. Hor daukagu Urkulu, hor daukagu Ibaieder, hor daukagu Arriaran, hainbat, eta arro horiek ez dira kontu hartzen, eta hori bai dela plangintza kontua, eta hori bai dela baso politika.
Nik uste, hortik hasi behar dugula, hortik hasi beharko genukela. Gero besteak etorriko dira. Baina eske lurraldearen zati handi bat dago, ura aprobetxatzen du lekuak. Aizkerekoa, ben Tolosaldekoa, Ibiurrekoa. Bueno, ez dugu kontuan hartzen plangintzan hori, eta hori plangintza forestalen hartu beharreko gauza bat da. Nik uste hortik, lurren erosketa, bueno, zein izango litzeke, udal mailan ikuste gauza garbiena hori dela, lurrak erostea. Zergatik, batetik ikusten duzuen bezala, esan dizuten bezala, batetik merkea dagolako. Hala, merkea dago. Zergatik dago merkea? Ez duelako negoziorik, ez dago negoziorik. Jende pribatuak ez du negoziorik mendiko zailekin. Ez dago. Orduan, laguntza publikoei bidez, laguntza publikoen bitartez, sustatzen da gauza bat, gure ustez, nolabait, onura publikorik gehiagik ez daukatana. Baso propietarioak, jabeak, udala hor sartzen da, gure elkartean gaude, baina 1000-tik gora, 2000 ez dira itxiko, 700.000 euro, 750.000 persona gehiak Gipuzkoan. Oso eguneko txikia da. Eta horiek ere, asko eta asko, ikusten bezala, saltzeko prest daude. Batek esaten zikuna, bueno, ni salduko dira, baina garrera latu ez, eta holako, egiten, baina eske berez, 10-tik 9 ez dijo, azte zer egitera. Oain basotik hori bultzatu nahi da, nahi itziz ez da, hori bultzatu beharrekoa, diru publikoak erabili behar ditugu, onura publikoa horitzeko. Eta onura publikoa izan daiteke hori, jendeari, esan duguna, ura eta airea eta klima eta karbonometak eta dira oinarrizkoak, oinarrizkoak. Eta gero, horretik aurrera gauzak egin daitezke. Eske perritxikuekin, arrazuekin esaten diguten Naparrak robasetas, perritxikuekin Gipuzkoan gauza asko egin daitezke. Eta hori egiten ari gera, eta emaitzak lortzen ari gera. Zergatik ez da zabaltzen gauza horik. Eta ez da etekin ekonomikoa bakarrik, soziala da batez ere. Gizartea, hortara, zenbat junten gira perritxiku bila, eta zera. Hori, eta egin daiteke, eta ikusi duzuen bezala, emaitzak ematen ditu. Aurtengo udazkenen, bakarrik zuaitzetan, guk kasu hortan jarritu baina norteko haitzen, Hitz Amerikanuan, 1000 kilotik gora pertsiku seguro izango ditugu. Jende artean, banatzeko jendeek bilatz, hartzeko, beste gabe, junda hartu. Horrelako gauzak ere bultzatu behar dira. Eta hori da, eta hortarako, bueltatu behar dugu 17. mendera. Eta 17. mendean, oaingo lurraldearen, propiedearen, jabegoaren mapa eta orain daukaguna, hori ikusi dugun bezala, ez dauka zer ikusirik. Ez zeukan zer ikusirik. Mendia beti publikoa izan da, eta gara pentsatzen du gainera, mendia joten gehan, hau librea dala, eta ez da, neurri batean ala da, eske gehiago izan beharko luke, denona izan beharko luke, aizkenen, denon lurraldea da. Bai, nahikoa ez? Bai. Mila esker Iñaki, eta orain izango dituzue bakoitze 5 minutu, azken zerbait galderan bat gelditu bada, erantzun gabe, edo zerbait esateko. Beraz, Elkarrekin Gipuzkoa, Miren Etxebeste Andrea zure dezuitza. Bai, argi geratu da, basotikekin posiko zabar dugu abez egin dezakegun. Egia da, agian ez dagoela erantzun bakarra, honen inguruan. Egia da, udalerriek izan behar dutela diru laguntza gehiago erosteko lurrak, gogoa baldin badakate, agian honi bide bat da. Ez dakit, hemen ikusi behar da, ze eskumena dazkagun, ze gaitasuna dazkagun baita aldunditik, bide horretan laguntzeko nahi duen udalerriari, eta nahiz da diru laguntza gustatu ala ez, hemen dakagun bidea hori da, ez, diru laguntzak ematea, nahi duen udalerriari lurrak erosteko eta modu batean edo bestean kudeatzeko. Gero hemendikan ere bai txosten bat ateako da, eta txosten horretan argita garbi mendien foru araua aldatzeko proposamenak egin daitezke, jaso ahal izango dira, eta duari gabe ikuspegi hau jasoko da modu batean, nahi duen udalerriari martxan jarri ditzan neurri hauek kontuan hartu ere baitare uste du garrantzitsua EH Bilduk adierazi dute momentu honetan gaudela inflexio puntu batean, duari gabe erabaki behar dugulako zenolako
landaketak eta basoak izan nahi ditugun etorkizunean, eta hain landatu beharko ditugu, ze baina igea aldatzen, Pinus insignisak izan duen kalteagatik. Eta orduan, momentu honetan erabaki behar dugu, eta hemen erabakitzen duguna, beti esaten dut, ondorioak gureak izango dira, eta gure ardura izango dira, hemendik 20 urtera izango ditugun mendiak, gure ardura izango dira. Orduan, zeu zer egin behar dugu, eta gure ustez, orokorren erantzunak mistoak, hobeak direla normalen erantzun bakarrak baino, ez dakigulako inoiz zein izango den apustua. Eta gian apustu bakarra inoiz gero, gian dena galtzen dugu, eta hemendik 20 urtera ez du balio izan egin duguna. Orduan hori kontuan hartzeko, nola ikusten duzun, hori ez dena baso baizik eta ikusteare bai, nola bilatu ezakegun beste modu bateko baitare beste landaketa batzuk, agian ez ez aritzak bakarrik, baizik eta, ikusi haber klima aldaketari nola egokitzen diren beste espezie batzuk, eta espezierik resilientenagona izango da iraungo duena mendikan 30 urtera. Ze bakarrekan aritzak eta gaztainondoak landatzen baldin baditugu, eta klima aldaketarekin ahuldu egiten baldin badia, hemendikan 20 urtera ez dugu ezer izango. Orduan egia da, agian ez dakit nola ikusten duzun, bertakoak, tokikoak diren espeziez aparte, ze espezie izan uste duzuen egokitzen dela, hobekien egokitzen dela gure bioaniztasunari, behintzat aukera emateko gero naturak erabakitezan zein den ongien egokitzen dena klima aldaketara. Ze espezie iruditzen zaizun nasi daitekela gure aritzekin. Eskerrik asko. Mila esker, Etxebeste Anderea, Alderdi Popularretik, Inigo Manrike jauna zure dezuitza. Eskerrik asko, Presidenta. Agradecerle al señor Aizpuru el enfoque distinto y fresco que nos ha traído, que se podrá compartir más o menos, pero es un enfoque sin duda distinto a lo que hemos venido teniendo aquí hasta ahora, y a mí personalmente me aporta muchas cosas para la discusión y para la reflexión, ¿no? Ha dejado perlas muy importantes y muy interesantes para darles unas vueltas de manera seria. Muchas gracias. Mila esker, Manrike jauna, eta Eusko Sozialistatik Alberto Albistegi jauna zure dezuitza. Linea honetan ez da eskerrak emon erantzuti arren, eta benetan niretako bentsat goza handi bat izan dela zeuri entzutea, zorionak, eta, hurrengo arte. Mila esker, Albistegi jauna, Euskal Abertzaletetik Rafa Uribarren jauna zure dezuitza. Bai, eskerrik asko, interesgarria izan da, benetan. Baina, azken galdera bat gehiatu zaite horre tartian, da, jabe pribatuei zer eskaintza egiten zaio helburu hauek lortzeko asmoekin. Eta beste horrekin datorrena beste bada basoa eta bere azpiegiturak bideak eta abar nork kudeatu behar ditu baso jabe pribatuak egiten ez badute, edo pribatuak edo udaletxeek egiten ez badute. Osa, nolabait, azpiegitura horiek beharrezkoa baldin bada, zeinek kudeatu behar ditu. Besterik gabe. Mila esker, Uribarren jauna, eta orain Bildutik, Eneritz Otamendi Anderea zure dezuitza. Eskerrik asko, gure aldetik ere eskerrak eman, eta niri pertsonalki geldituko zaidan kezka bat, edo gaur arratsaldean buelta batzuk segura asko emango dizkio dana da, ikustea hori aldunditik azken urte hauetan badago apustu bat basogintzara diru partida garrantzitsuak bideratzeko, bai diru laguntzen bitartez eta bai bestelako ekimenen bitartez, izan daiteke basotik, eta gelditzen zaidan galdera edo kezka da ze inpaktu duten diru laguntza eta ekimen guzti horiek gure lurraldean eragiten ari garen edo sortzen ari garen basogintza berri horretan, ez? Kezka hori edo hausnarketa horrekin geldituko naiz nik uste gaur arratsaldean, eta berriro ere eskerrak Iñakiri. Mila esker, Otamendi Anderea, Foru Aldunditik, Koldobike, ez duz hitzartu nahi? Bale. Dituzu azkeneko 5 minutu, azkeneko pintzeladak nahi dezuna esateko.
lehendabizikoa, ze espezie, etorkizuneko ze espezie dauzkagu. Eske beti gaizki pentsatzen ari gera. Etorkizunean ez dago espezierik, etorkizunean orain dauden espezieak ez baditugu gure ez gea egongo, garbi esateko. Klima aldaketak dakartzen aldaketak guri ere iritsiko zaizkigu. Orduan ez dago espezie bat esateko, hau komeni zaigu, honek klima ez dago. Egin dezakegun gauza bakarra da bertakoa zaindu. Eta bertakoa zainduz lortuko dugu nolabait hori moldatzeko modua. Aldaketak aspaldi izan dira, beti izan dira, aldaketak gertatzen ari zaiguna, orain gu gizakia azeleratzen ari dela hori. Orduan, 1000 urteetan ematen zen aldaketa, orain urte gutxitan eman daiteke. Baina, zuaitzena, basoena ez da lehendabizikoa izango. Pentsatu, bakarrik, orain idea bat egiteko, kostalde hontan, lehen esan duguna, artadiak ez dira hemenkuak. Zer nahi dut. Bai, hemenkuak dira, baina ez da klima hontako hori ekosistema bat. Gertatzen dena da, historia ere luzea dela. Eta lehen, garai baten, beste klima batzu zaudela, eta hor gelditu diela, mantendu izan duten lekuan. Refugio bezala, babesleku bezala. Arkaitzetan, karaitzeko, eta gero ere gauza berdina gertatuko dira. Igual, zuhaiz batzuk, espezie batzuk, ugarituko dira, beste batzuk ez. Eta ez da esatea, aritza da gaztainondua, guk ez ditugu aritza da gaztainondua jartzen bakarrik, pentsatuz aritza da gaztainondua izango dienik, eta gutxi horik ere. Ez da gutxi horik ere. Hoien inguruan eta hoien tartean sartzen dira, hori, denetik, zumarrak, urkik, astigarrak, bere kasa datozenak. Beste aritz batzuk, lizarrak, hemen dauzkagu 20 bat espezie baso horietan, horregatik baso mistoa deitzen dena. Eta horietatik batzui hobeto jongo zaie eta beste okerrago jongo zaie, ikusiko dugu. Baina, oain landaketak eta hemen esaten zena bizkat jarraituz ezkenean laguntza batzuk ematen dira, eta karo, jendek zer pentsatzen du, oain kriptomeria, edo olako espezieak. Zer gertatu da kriptomeriekin hemendik 40 urtean nik ez dakit, inork ez daki. Dakiguna da, oain dela 50-60 urte modan jarri zen alertzea. Eta Gipuzkoan oraindik hektarea desente asko dauzkagu alertzeekin. Gaur egun, alertzea ez du inor nahi. Ez da, aprobetxatzen, ez dalako ordaintzen. Ez du lako inor nahi, besterik gabe, ez dala saltzen. Ulertzen. Hemendik 40 urtea kriptomeria nahiko dia, ez dakigu. Zertako balio duten, zerbaiteko behar ditugu, balio izango dute, ez dakigu. Alertzea behintzat, ez. Eta, karo, orduan, zuk aldatzen baduzu gauza bat, egurra ateratzeko, eta gero ez bada saltzen, alperrik aizia. Hori da kontua. Eta, hori, laguntzak eta bideak eta horrelako azpiegiturak eta jakin, Gipuzkoan daukagun basoetan, mendietan daukagun densidadea, pista densidadea, ibilbide densidadea, dela, hemen ez du jarri, baina Europa hori olako lekuetan daudenaren 4 eta 5 aldiz handiagoa. Osea, euneko zerbe esateatik, 180 pistan, 180 eta egurra ateatzeko lekuak eta sobran daude. Hori, nolabait, zean, Eta ez hori bakarrik, bezik, bideak mesedea dituzte, noski, eta leku batzuetara iritsi behar da, eta hola. Baina eske, egiten dituzte kalteak ere kontuan hartu behar dira. Guk, zori txarrez edo zori honez, mendia ditugu eta aldapa ditugu, eta hori aldapa handiko lekuak ditugu. Pistak egitea, hori ebaki egiten dugu. Igadura, ikusi besterik ez dago, hemen zaparra botatzen duenean, begiratu urumea, begiratu horia, begiratu urola, begiratu deba, nola datu zen. Lur guzti hori igadura da, erosioa da. Eta erosio hori laguntzen ari gera, bultzatzen ari gera, horrelako gauzak egiten ditu gurean. Egiten dienean, ez dut esaten mantendu behar ez dienik, baina egin dira neurririk gabe. Bakoitzak bere problema zituelako, lehen esan duguna, eta hori ere, zati batean behintzat da, lurraldea dituen zatiketa horren, nik nire partzelare itxi nahi badut, pista bat behar dut. Nire pistaan, eta orduan, eozin menditan, eta itxasonduan ere berdin, itxasonduan ere gertan zaigu, 50 metroretik 50 metrora, pista bat daukagu. Gaur egun, gero eta gehiago, utzita talperrik, baina gala daude. Eta horiek, asko, bere lana egin dute, igadura haunditzen. Oain dela, urte batzuk egin zen azterketa bat, oain berdin da.
estarketa izugarria da Gipuzkoan. Eta estadu mailan egiten dian estarketatan ere Gipuzkoa azaltzen da, eta Bizkaia bilak azaltzen dira, hori, eta Europa mailan ere puntu gorria dira. Hori da egoera. Orduan, mantendu eta ez, bueno, behar dana, baina erdia baino gehiago, kentzekoak dira, kendu beharrekoak. Bai? Nahi utziz, baina ez da nahi itzie, baizik hori, hortan haitzen dienak estaten duena. Mila esker, Iñaki tortzagatik, ponentzia honetara eta zure ikuspuntu emateatik. Eta zuedanoi, mila esker, egun on bat izan eta hurrengo arte.